Pasaren astean eta aste honetan daukagu erakusketa bat hemen Galdakaon, da ez neskameak ez etxekotuak emakume langileak ara, eta gonbidatu zaituztegu etortza ikusteroko, badago panel batzuk eta hemen ikus ditzakezu pixka bat nola den emakumeen egoera gaur egun, eta bebai pandemiarekin nola murrizten diren haien eskubideak eta nola den bere realitatea, ezta? Gaur martxoaren 11an zeiretan daukagu gurekin emakume batzuk, haiek dira etxeko eta zainketako emakume langileak, eta gaur hitz egingo dute pizka bat haien aldarrikapenak eta haien realitateari buruz, nola dauden diskriminatuta eta nola murrizten dira haien eskubideak. Esateko hitz egingo dute nola dagoen atzerritarrei buruzko legeari, dagokionez pizka bat nola dagoen erlazionatuta etxeko eta zainketetako emakumeen langileekin, eta oztopo asko aurkitzen dituzte egunero eta gaur egun pandemiarekin gehiago. Eta nola jasaten dute indarkeria asko, ez bakarrik sexuala, violentzia ekonomikoa eta violentzia asko jasaten dituzte. Egia esateko da mundua oso diskriminatuta eta gure laguntza behar dute aurreratzeko pizka bat haien eskubideekin. Mundu batekin hasi ginen 2014an ekonomia feminista eskola bat eta han biltzen ziren eta gero sortu zuten haien kolektiboa, trabajadoras no domesticadas, eta 2018an haiek egin zuten ikerketa bat etxeko eta zainketako emakumeen langilei buruz, eta han ja badauzkagu datuak eta hasi zen biltzen, eskatzen haien eskubideak, eta hori oso polita da azkenean haiek dira protagonistak eskatzeko haien aldarrikapenak eta eskaerak. Batzuk daude remuneradas edo ez dakit nola zan, seguridad sozialean, eta batzuk ez daude paper batean, egiten dute lan, baina inork ez daki. Horregatik oso zaila da jakitea zeintzuk diren, nola dauden eta gauzak hori. Bai dago trabajadoras internas daude etxean lanien eta ez dakigu ez haiei buruz. Eta normalean haiek jasatzen dute diskriminazio gehiago. Azkenean ez dira irtetzen etxetik, lan egiten dute domekero, 24 ordu eta denetarik pasatzen dute eta gaur egun horretaz hitz egingo dugu bebai. Irtera da antolatu, borrokatu eta eskatu haien eskubideak. Eta instituzioei entzun eta egin behar dute aldaketak legean, eta hori badago konbenio 189 oitekoa, hori gauza da erratifikatu behar dutela eta gero aplikatu.